baztertutako zerbait eder, iraunkor eta erabilgarri bihurtzea posible da. Eta hori egiten dute gure gaurko gonbidatuek. Bikop kooperatibaren sortzaileak dira eta beren proiektuaren atzean dagoen filosofia erakutsiko digute. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Lurgi, ongi etorri, Lurgi bakatu, eta Metz, salakari naizpak. Zer modu zaudete, Bi kooperatiba sortu dezuen, ondakin da erabiltzen ez dian gauzakin, gauza berrikin eta bizitza berri emateko, ez da? Baina hori baino gehiago da zuen proiektu, ez da? Zer da zehazki? Gauza asko, ez? Baina hasteko egia, artillakin hasizala beku proiektua, ondakin bezala hartzealako gaur egun, lehen gai hoi, eta gogoan neukan, ondakin konsideratzean lehen gai hoi, berrerabiltzeko eta baloren jartzeko. Baina gure artillatzen artillea, lehen bere balorea zekala, gure bai galtzerdik, erropak, oeko estalik eta gauza mordoatitezien, eta gero derrepente, patu inber botatzeko, ez da? Bai, eta pixkat gure lehen guzuan bikoteakin hasi zen, beak jarri zegoen lana, esateu beha dela kulpablia, Bai, Bazkaritan da juntatze ginen, da horretik anola beste proiektu batzukin bagen biltzan, beak esatez zegoen, zeo zeintzazu artiliakin favore. Eta beak artitazka ordu. Oida, eginoko hartzaia, garazi izan zen, bere gara. Vale, desarka daten mendikan. Bueno, eta zukalden, zemuz moldatzen zate? Moldatu zaigu, bai. Jaten hobeto. Jaten primera. Esto no para. Bueno, ikusiko zuen, ingoitugu ravioli batzuk, feta, oliba eta oreganoz beteta, eta geho hau dena erabiliko dugu, osa, asko ikusten dugu, baina horreza da, geho dana entxalada erbatzi dugu. Ados? Dotore. Adi launak, benetako saioa deta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nundik nobeliko gehan, errezeta goiteko garaian. Esan dugu bezala, rabiolekin berritugu, bagizu rabiolik diala pasta baino betetakoa, eta horiteko ingo duguna da, oreagun prestatu. Hemen da gau semola, irina eta arrautza. Garrantzitsua da, prozesu bat entera pixkat lasaitzeko. Zatik, zeituen azten bazera estiratzen, tentzio asko daga eta ezin dugu luzatu. Orduan, utziko dugu pixkat, eta gehaziko gara luzatzen, eta barrun sartuko dugu, feta, oliba eta oreganokin indako nasketa bat, barrun sartu, hemen dekat mostekua, azpin jarri pasta, horrengo dira txiki bat, gainen bestia, mostu, eta gozi txiki bat eman, eta platera eratuko ditugu, hemen dazkaun geresi tomate baratzuri eta oreganokin beste salteatu bat emango jo, hemen mazpatxa hauek pixka txikituta gainetik botatzeko erabiliko ditugu, hemen ningo deur gazta, aguakate eta lima pixkatekin bastan krematxo bat, bixigarri puntxu bat emateko, eta gutxi balitz, ikutu berezi emateko, patata fritu fin batzuk ingo ditugu, txipik gisa, geho, entxala bota bertzaiona bai tripula dola bixigarri pixatu gitzeko, eta palomitak ingo ditugu. Palomita berezi batzuk bai, entxala da inazteko. Eta gero albaka pixka freskagarri gisare bai. Ados? Dotore. Bueno, hau esan da, bitako zein jarriko, horea eurra ematen. Venga, pazientzi gaioztak ez Bueno, errezingo zuen, horrea behitu, Hiru arrautza bota, irinak bota, semola bat dakizu zelan semola. Semola trigo duro esaten da granuan, baina irinei baino lehenu pixka granon gelditzen dana, bale? Botako zu bilak neurtuta daola, arrautza bota, eta esku sartu, garbi dazkaula, eta txukun niko dugu horea. Eta beste alde, barruko iteko, amets, zuk, hemen, feta hartuko zu gazta, lauki txikitan oia masatxo batin, botako zu bol batea, sardezkakin nola zanpatu, eta gero oliba txiki ine eta denekin asketa bat ingo dugu, bale? Dotore. Venga, hau ebin laga bastarri, eskuan laga. Hoi osoikan bota, eta hola, sardezkakin. Nabazu labanakin aurrean laukitxoak errexago anapatzeko, bale? Eta hau esan da, inberdeu lana eta mingaini, aldi berian, Bueno, hoi zuen kontu, eta nik aziziko nahi zabez geresi tomatea dugu esatzen. Bueno, kontatu,
Nola hasi izan proiektua? Bueno, ikusten da, zuekin dako gauzak karritu zuela, ez da? Bat zuzonian, ikusten deten ez horre bai poltsuak eta prestatuta, eta harike bai prestatuta, hoi zuek iten duzu hariak, zerotik anazita? Gukin deuna da, pixkat gestio guztia. Bueno, eginoko ardin artilea jaso, gero gaur egun hemen gertuna daun fabrika esango genuke artilea eraldatzeko. Bai, noa, non dago gertuena hori? Kuenkan. Kuenkan jogun birria, ados? Kuenkaino. Vale. Han artilea iteue garbitu eta eraldatu, eta gero ja artilea ari forman guk jasotzen dugu, eta gero ja bai hortik aurrea guk sortzeitugu egunak. Hor ikusiet, bi mota ekarritu zuela, bi hiru dira, ez dakit bi txiki hori berdinak dira? Bai, artile mota ezberdinak dazkau. Bi modu eta iristen zaizue, o modu gehiotara iristen dira? Lau modu. Lau artile mota. Bat kabo bakarrekoa, bestia fina baita ere bi kabotakoa, eta gero potoluak dazkau, bi eta hiru kabotakoa. Bai. Eta hor zer gertatutan, zergatikan jaetzan errentablia edo gure ardin, bakit, latzagoa, latza igual beak ere latz hori esateko, ez da? Latzago dela ez dela hain fina goxua alea adibidez, baino zergatik utzi izan erabiltzia? Dena bezala ese kanpotik... Kanpotik ekartzea hobeto atzealako, ekonomikoki. Eta gaur egun Euskal Herria importatzean artilek takizkit portzentaiak, baino gehiengoa bentsat Australiatik dator. Orduan, fabrikak hemen isten juntzian. Eta gaur egun, guk Google Dreamers fabrikakin elkarlanen indegu artilea, behaiek aurkitu genituen, asko bilatuta gero, ze karo, guaztega pixkat, gertukotasuna mantendu nahien, bertatik bilatzen, baina kuenkaino jumitzen. Baina, Australia inoeste zuela, eta modatzea. Ez egia. Puntaino. Bertakoa dan material batek, buelta desente ematetxula, baina, gertuna hoxe topatu dugu aingoz, eta zenek daki hemendikan urte batzuta, hemen... Bertan egin Euskal Herrin eukitzea olako eraldatzeko leku bat. Eta, adibidez, zenba kostatzen, nola da prozesua, zeatikan badakit, hor artilia mozten danean, jateak kentzen dioela artilia horrea afeitatzeko makina botolo batekin bezala, eskilatzeko bakin, eta horra atentatzen da, ardi bakoitzak ateratzen du zorro, baina bai ateratzen da, garraza desentekin, garbitu behar da, prozesua zein da. Guk eskuz inizan du deu, baina proportzio txikitan, pixka prozesua ikusteko eta ikasteko ere bai, interesgarria, lehenengo garbitu inbehazu, garbitze prozesua ere geldoa da, hain masakin bezala, xapolik inbehazu, ondo garbitzeko. Ez hain beste, hori gaur bukatuko dugu, garbitzen denbora hartu behar da, kardatu inbehar da, gero hortikan pixkanaka aria sortzen juteko. Eta gero harri horrekin gainuntzeko gauzakin. Bakite bai gero, ardilatxa artelia, o beste ardinare bai, aislamentu gixare erabili izan dala, ez da? Bai. Gaur egun polespan raro esartzen dian nola bi paetako horman tarten, aislante bezala oso una omen da, ez da? Bai. Batzan egendiak guendikan jartzeu, bauzka erabilera ezberdinak. Eta baratzen zelan egiten du? Igual belartxarrak eta esateatzeko? Nitrogenoa aportatzeu lurrai. Bai, eta belartxarrak eta humedadea mantentzen laguntzeure bai lurren, orduan... Bai, bauzka bastante propiedad. Hori, igual, baserritan, daleku txikitan jendeak jarraitu diten, baina industrialki edo bukatu dira danak, ez da? Bai. Bioeraikuntzan bai berri zaidala berreskuratzen pixkat, aislante termikoa dalako, eta badirudio bain berri ze, jendea idala interesatzen hortako erabiltzea, baina orokorren zeharo galduta dago. Bere balorea eta erabilera. Eta ez dugu esan gure arte, beku partilea do nasketa dala bauka merinua eta berrintxona artilean. Arabako ardik dia, baina ez geha latxan bakarrik zentratu, zegutzako azkenen artilea da, eta... Azkenen gure helburua da, erabilera ematea daun artileai. Eta zein dezu, daun artile hori hartu eta erabili bertako dalako eta erabilpena eman bertzaialako, edo ere bai nasketak bere produktu eta alde honen emateulako, ez da? Ardotegian kupasak iten dian bezala, ez da? Emata erroinekin, pentsaten, segun ze portzentu gakan, bai merina naho latxana,
pixkat gozogu Gozogo, garratzago desberdinaterako dala, ez da? Bai, bi gauzak. Bi gauzagatik azkenen esateguna, gure hartzaiek hemen berrintxona batzuk balin bauzkate eta merina batzuk, naiz eta igual gehiengoa bai izan latxa, baina bueno, nasketak guri honitez egun ze artia pixkat goxatu itea. Bada esare bat esaten duela no mezclar churras con merinas, latxas con merinas, bai ordu, Bai, denak irabazten atatzera. Ondo, ahi. Bueno, bikote. Eta hor ikuseten bezala, rekarritu zue poltsoiek, baitale hau zukindakoa dare bai? Amonak Pilikindakoa. Ze ona. Muxu amona. Besarkada bat. Nire amonare pepita zan da, jostuna zan. Eta talno dakau erropan bat behakindakoa, Bai. Ze altxordian. Altxorrak, guantxe izan dezu egila. Eta, bueno, guain, izeko loinazek ere bai hartu du erreleboa, eta kartzizku, Igual hain bordatu eta inez, baina izeko gozonak ititu txapelak eta mantatxuak eta gauza dotoriak. Bueno, eta, hoi dana, zuek kudeatzen dituzue, zuek diseinatutako dira, jostunak zeate ere bai? Bai. Boltxokitan hasi ginen, bueno, ni arte derretatik nator eta lurgi baita ere eta diseinoi patronaje, diseño de moda ikasita. Diseinok, más o menos, bian arten itaiteu. Hor, sortzean pike punto horre. Behai behira berrankaz hartzen zuen. Bueno, ala ez iruditzen zain. Errondai da. Zein da, zarratzen da eizpa gaztea? Bai, urte beteo, mira, mongo zeaten, eta hiertzen. Zeuze geixo. Zeuze geixo, bale. O bat ondo konserbatzea, o bestia... Pilak oso gaztea, oita emezortzira, ez da tarteikan. Eta hoxe, diseinok iteiteu, gero egunak bai guk iteiteu, eta ez dakit kontuatu zean, baina boltxotako korreak desguazetako zinturoiak dira. Epa, bale, osatak errikoa, bai, Errikoa bertziklatuta. Vale, eta beste gorri horiek ere? Oik impresorakin iteiteu. Impresorakin indakoak dira. Bai, dala termoplastiko biodegradable bat berziklatua baita, saiatzega material guztik. Zure belarretako antzalaka, Bai, Familikok dira behaiek, bai. Bale. Osa, familiko dira eta behaiek udeatzen dizkizue horiek, zuek gero jarri alizateko. Ez, belarretakoak eta asak. Oie, familiko dira, bale. Baina zuek ititu impresorari zueda kasu eta dana, bai, Aurretikan, Bekup sortu aurretikan, geneukan daukagu haindikan AMLO izena un proiektu bat, eta hor 3D impresorak dauzkau, eta plastiko birziklatuta biodegradableakin, belarretako kiten hasi ginen pandemia garaian, gutxi gora bera. Eta zema demora zoazte gauza hauek egiten? Bekupek argia ikusizun, 2023ko azaroa, a lo grande. Osea, 3 urte itea zoazte goain, ez da? Ondo. Eta gero, hauek, ziten dizue, eskari bitartez, edo ja jendentzako, o merkatuta jute zate, nun eskuratu aldia zuen lan hauek? Merkatu gutxi inditugu, begia, web horri bat daukau, eta sare sozialen bitartez, erosketak indaitezke, estok txikia aukitze dugu, justu horregatik, eta egulako produkzio handikitea gustatzen, pixkat eskaera bitartez sortzen jutea irutzen zaigulako ere bai koherentea izatea, ez? Eta ordu noi, web horritik, edo sare sozialen bitartez, edo bilabonan daukau dendan. Bilabonan dedeko zuetan da, tailerra ere bai, bertan? Bai. Vale. Eta biok aritzen zate? Jende gehiago dago bertan lanian, edo nola moldatzen zate? Biak, gero noiz doinka igual praktikak eta etortzea ikasle batzuk, eta hortxe, baina, base, eta adibidez, esan dezuen bezala boltsuak, hau amonak indu, amonako lanak ebititu saltzeko moan, ozein da zuen produktu izarrak edo, zeskatzen du jendiak? Gehiena boltxo, ama boltxoa saldua, ez teula ekarri. Baina, horre... Salduta daolako, baina web horrian nola ikusi aldeu. Bekup.com. Bekup.com, eta hor daude. Dendan ikustu dituzue produktu. Eta bain, duela hilabete ere bilaka kolektiboakin jantzigintzako lan bat indeu. Eta, uda hontan idea manaldik ematen, gure jantzigintzaki. Eta nundin noa biltzizate gero beste, hain merkatutan, edo lekurezitan, edo zuen? Proiektu honekin ez da asko egia esan. Ez dendan, web horrin, eta... Den gutxire ez da hor beti buru belarri sartuta. Gonbiratze igual merkatu berezin bat hola igual animatu izan du geha, baina egia dendan eta taierren nola denbora asko eta tokatako ez duela tarte handikateatzen.
Lagunak hementxe, itzin da itzin. Barruko prestatu teu. Betu. Ondo, oso ondo da. Igual irintantoak gehiago eta gertzen izun, igual nire irroa izan da, Hau, eta dago oregano pixkat. Baina betu, Betu, zulako ja peauta, ja peatik izaizu, baina betu hau ja. Betu hau ja. Betu, nola da hon, masatxua ezin hobe. Baina ondo torte zaio esan duen bezala, lasaitzia, zatik hauen aztezea luzatzen, eta puska hoitea. Ordu, lasaitu puntu horrekin goiona da, relajatu, guitean bezala, lasaitu eta relajatu, eta goi estiratzen hasiko gara. Hauek, beitu, esku garbitzen hau, errazkara gon, txukun jartzeko, hau hemen utziko deu, horrela xekero luzatzeko, hau listoak hau barrun jartzeko, eta ingo deuna bitarten, erreportai bat ikustea jungo gara. Zehazki jungo gara, bizigarri, gastrotekara, eta bertan beti dana goxo-goxo itego eta gaur seguru ere baiet. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, zer moduz, hemen txaude berriz ere errenterin biterik kalean. Imanol eta Lexoier, bizigarri ikusi nahi? Zatoz! Bizigarri duela 2 urte hasi zen proiektu bat da, eta, bueno, gure ideia hasieratikan izan zen zerbait desberdin egitea, zerbait egungoa. Azkenien, Imanol, Izar Mitxelineko jatetxetatik dator, eta gu nahi genuna egin zerbait jende guztiarentzat, kaliade handikoa, baina hoi adaptatzen zena jendearen gustuta eta baita gaitasun ekonomikotara. Azkenean gure gertuko produktuekin, Euskal Herrikoa dena, pixkat ez txuribeltzan, betikoa ez, jatorria hemengoa dena, kombinatzen dugu kolorearekin, gure gorria o granatia dela gure kolorea, puntori eman da ez, desberdintasuna, emanez grazia, emanez bizigarria, ikusi dezakegu adibidez, frontoieko argazkian, nola iden jolasten palara, baina paleko pala batekin, edo haidia jolasten musea pokerreko fitxekin, hoi da pixkat gure esentzia ez. Egitea hemengoa, jatorrikoa hemengo produktuekin, baina desberdin eta kalidate altuarekin. Bizigarri, hasieratikan jatetxe, taberna bezala, horretik gastroteka kontzeptua, pixkat erdia eta erdia, tal ikusi arte nola evoluzionatzen zuen. Gaur egun ikusi eguna da, bereziki jatetxeak destakatzen dula herri mailan, eta egia da zentzu horretan pixkat gourmetizatu gehala, baina gure izaera jatorri hori edo gertuko izaera hori galdu gabe. Azkenean egunero pintxoak ateratzen ditugu goitzian, pintxopoteak sekulako arrakastaka, bai hemen eta bai biten frentian, kalea lepoz betetzen baita, eta pixkat taberna izaera hori mantentzen dugu gertukotasun horretan, ez? Tendentzia horien bilaketan, guk azkenean hirugazkidek egiten duguna da, urtero bideiatu ez, eta saiatu deskubritzen herrialde desberdinetan ematen dena, desberdintasun puntu hori bertara ekartzeko. Aipatu dizuean tendentzia hori eta gure desberdintasun hori pixkat gertuagotik ezagutzeko eta nola integratzen dugun kanpokoa tendentzia hori gure gastronomian, orain Imanolek sekulako plater bat prestatuko dizue. Haupa, ni Imanol naiz, bizigarriko sukaldaria, eta gaur gure txipiroizko plater ospetsuna egingo dugu. Plater hau sortu zen, zergatik joan ginen Greziara, bidai batera, eta saltza hau antzeko bat dastatu genuen. Eta maitemindu ginen saltza honiz. Lehenengo txipiroiak garbituko ditugu. Gorputza eta tentakuluak separatuko ditugu. Gorputzari lumak kenduko diogu, eta barrenak garbituko ditugu urazpian. Tentakuluak ahoak kenduko diogu eta ere bai urazpitik pasatuko dugu. Garbituta gero erreserbatuko ditugu bukararaino. Orain, apionabozko krema egingo dugu. Apionaboari azalak kendiko diogu eta segidan dadoetan moztuko dugu. Dado hauek kazuela batera botako ditugu. Gutxi gora bera 40 minutuz, egosten egongo dira. Denbora hau pasa eta gero, apionaboa, urina eta esnegaina termobisean sartuko dugu eta 4 minutuz txikituko dugu. Krema oso tekstura fina, brillantea eta sedosoa dauka. Hau ez da kolatu behar. Hurrengo pausoa, mengarratxa eta kale saltza berdea egitea da. Horretarako lehenengo kaleari hostoak kenduko dizkiegu eta segidan eskaldatuko dugu. Oso importantea da eskaldatu eta gero hostoak ur oso hotzan sartzea. Segatikan ur hotzean kaleak klorofila
finkatuko du, eta oso berde brillanteak edukiko du. Urrengo pausoa da, tipulina julianean oso fina mostean, eta karamelizatuko dugu kasula batean. Karamelizatuta daukagunean, botako dugu tipulina, kale, mingarratxa eta arrain fumeta termomisean. Eta ere bai, 4 minutuz birrinduko dugu. Hau, kolatu behar da. Lehen erreserbatu ditugun txipiroiak, plantxan markatuko ditugu. Eta segidan, parrillaran sartuko dugu, 3 minutuz. Zergatik 3 minutuz? Zergatikan 3 minututan oso zaporetsu geratzen dira eta parrillaren kea eta aromak hartzen ditu. Orain ja bakarrik geratzen da platera montatzea. Horretarako, platero oinarrian, apiena bosko krema malko bat egiten dugu. Malkoaren gainean, txipiroiak jartzen ditugu. Eta mingarratxa eta kale saltza berdearekin, txipiroiak napatzen ditugu. Eta ja bukatzeko, kodium alga, berroak eta tipulina germinatuak jartzen ditugu. Bueno, Joseba, hau izan da gure gaurko platera. Probatu nahi dezunean hementxe gaude, Errenterin, Kai Biterin 27. Eskerik asko denegatik, eta jarri bizigarri. Hau pamutila eta gora txibi horiek. Ze gauza hona dian txibi horiek, Bueno, Errentira erjun berko geha, eskerrik asko, eta bezarka da hondia jarraitu horrela, eta gu jarraitu aldeune horrian. Bueno, hemen behitu, zua jetxie bestela tomatek desagertu ingo zaizkiu. Zu baxu-baxuan daude, epelia mantentzeko, geho, entxala botatzeko. Ni patata egiten jungo naiz, eta zuek ingoitu zue ravioliak. Katxarro erabiltzen badakizue, ez? Esplikatuta beto. Jostunak izan da errezibiliko zatea goiten. Hau bakarri berda betu. Hau egiten bazu, goraka datoz. Orduan, horreka ez, goraka ez. Beraka man bidartzaio, bale? Beraka, zatigan pasta beraka jun behar du. Bueno, osua sartu berren, hemen bitu, erreposuan daola hau. A ber, atzeratzen deuna momentan. Osuan ibili berren osoan sartzearen, ingo deuna da, 2 edo 3 pusketetan, 2 pusketa horiek pixka zanpatze ditugu, eta egiten deuna da, lehen da bizi ba luzatu, gero bestia luzatu, eta behin luzatuta denan, irin pixkatekin hemen nola maigainen jarrita, bertan jartzeitugu. Ea nola moldatzen zaten bi asparen artian lana banatzeko, bueno, lantoki moldatzen bat zaten, hemen errezibiliko zate, Trukillo hartu jo. Bueno, hemen hartu inbiarri zatea, ez da? Hemen, batetik hasiko geha, bira pasatuko deu, izten dijoala, 3 eta 4 bukatuko deu, bale? Venga, esan dakoa. Zuen kontura, hau kentuko demendikan. Lehen esan dezu ere, dantza kolektibo batentzako indezuela jantziak prestatu, ez da? Bai, bilaka kolektiboa izen hau, dantza eta musikari kolektibo bat da, bai honan kokatzaia. Eta dirau emanaldia aurreko hilabeten estrenatu zuen. Bai. Eta, hau zengo, berri sartu, Joseba? Bai, hoi da, Bibier. Oain Ah, dia, vale. o numero bakoitzak Bai, hoi da, bat. guen aldatzen zeu, tak, Vale. pixkat, ekartzizu honea espeatzeko, Vale. irinetan pixka pasatu. Vale. Betu, hau, igual, hobetu izango zen hola, xabaltxea eta hola, tekora. Baino ez da okuidu ikan. Luziagoak ingo ditugu, eta hola leku bakoitzetik patatako Vale. dugu bi inberren. Vale. Listo. Pixkat irine eman beti, hola jarri, soberan dakana pixka jendu, eta pasatu, vale? Vale. Venga, ekin. Ba, hoxe, eta dirau emanaldia, dirau izen hau, emanaldi Bai. berrik, eta nahizien jantziri garrantzia eman prozesu horreie bai, bakoitzan identidadea plasmatzen, ze espresatu nahizun bakoitzak. Ze motatako jantzian jantziak bidez egin bai. dituzue? Osa, desberdinak egin dituzue, o talde guztiak berdin dijoa, edo nola moldatu Ez, zate? denak ezberdin. Denak ezberdinak, Bai, denak lotura badaka, baino beraiek hoi nahi zuen egaiaz, norbanakoai espazioa eman, eta jantzigintzan bitartez egai behaien identidadea hor azaleratu. Eta, ze izan da, galtzerdietatik hasi, txalekuain, horre olillo pixka gota berdio, A ver, bitu hemen, Beti hondik, Tak, a ver, A ver. Nivelazo. Epa, konpondu. Oliba olilloa danako, olillo, Bai. euskia ema hartutako botatzeko ere, bai. Ona, biharru ordia,
Virgen extra. Bueno, eta Pertsonalizatu zenbat desberdin moldatutu, zenbat? Bost. Lau dantzari eta musikariantzat, Bai. bakoitzai galdetegi bat inen genion. Bai, prozesu luze bat izan da, azkenen jantzia sortu aurretik, hori da, ametxek esatezuna, galdetegi batzuk prestatu genitun, eta banaka juntzian erantzuten. Oletxua, odarbiola, Me katxe la mar. Gio jarri berdet okerka, Okerka jartzen geho. Ja. Venga, a ver. Oso ondo, a ver. Venga, mekaniko lanak inberretugu zukaldarik ego. Zuek esaltzate beltzen hola katxarreria izea. Makina eolioa. Mantenimentua garrantzitsua da bizitzen honetan. Bai tailerretan da bai zukaldian. Hoi da. Bueno, eta orduan, jantzi guztikiteko, bueltatea aurrea atzea pauso azken dituzue, edo lehen da bizikoan asmatu zuen. Betu guain batetik pasaitu zuen danak, ezta? Bai. Guain bitikan, vale? Berrio pasairu. Vale. Venga. Nikina pixka zabaldu igual. Bai, hoi... Pastakin bezala aurretatzea buelta asko behar izan dituzue, edo? Piskat, bai. Lehenengo, behaiekin elkartu ginen behaien ideak azteko ulertzeko eta zeintzian jakiteko. Eta gero guk proposamen desberdinak genizkien, aiatu ginen adostasun batea. Bueno, azkenen behaiek nahi duena. Egia, bastante ondo ulertu dela prozesu guztin da, erresa izan dela elkarlan, oi? Ze, bueno, uste ondo ulertu genulare bai beraiek zer nahi zuen, eta orduan gu jungea pixkanaka pausu guztik behaiekin konsultatzen, probatzen. Goitik bera dana izan da? Bai, jantzi gintzan bi atal bezala daude, ze, bueno, ez dugu spoiler asko nahi, baino, bueno, oinarrizko jantzi batzuk indizkiau, eta gero emanaldin zehar fantasia pixka sartzea, pixkat bastante, eta... Horre sukalden atxu geha. Artilia tinte naturalakin tintatzen egon geha, tipulazalakin. Eta proiektu gauzak egin dituzue? Gauza bereziko, hau zuentzeko aurrenengo proiektu? Lehenengo aukera izan da, hau, eta erronka politia egia esan. Eta, bueno, irikita gaude, holako proiektu gehiago aurre ateratzeko, así que, bueno, ikusiko dugu, berroain. Bikain. Ikusi zuen, ez da, nola fina egiten, nahiko luzea eta zaigula, ez da? Bueno, guain behitu, Errezingo dugu. Venga, oida, bukatu dugu. Jarri hemen. Gaine? Horrela, ez, gaine guendik ez. Gaine guendik ez. Emango izkizue, bigoiara. Hau txikitxugo da. Orduan, gio gainin hau jarriko jau, pixka zabalo dala, bale? Baina, bola eten dugu. Hola, bolatxoa jartzen zuen. Eta hemen bat izango, bale? Betu zuen pentsatu, gio honekin moztu behar dela. Hemen da. Bale, nik akara jarri zuten. Orduan, hola moztu behar dugu. Utxorera, tarte honen barron, bestia etorri beharko zuen. Hemen beste bat etorri beharko zuen. Hemen bestea, bale? Hor erdin, jun, geiz jarri gehiagi. Askotan gehiagi jartzen dugu, eta gero irikiten dira, eta alertu iten dira. Orduan, jarri gutxitxo, horrela, jarri danak, eta gero gaine jarriko jo. Bale? Venga, zuen kontu. Eta gure behotzen nahi zait. Eta bi kooperatiban helburuak, orduan, arreba, aizpak hemen dago buru belarrea. Honei bai jarriko zio. Bai, hori geho behitu, honi jarriko jo erdiaino. Bagizu ezak, geho beste txapela honek jarriko deulako. Orduan, jarri hola marka batzu, bat, bi, hiru, lau inorra dibidez, bale? Bi kooperatiban helburua zein da? Gehien bat, bueno, zuen artizaulanak aurrera matia, baina ere bai pentsatzen dut, ebai, birtziklatu eta bizitza berria eman bagalduta den gauzei, ez da? Guk beti esate dugu, ondakinei bizitza berri bat ematea dela pixkat gure helburua, eta aldi beren ebai artisautzai pixkat berriz freskotasun bat bezala ematea, ez? Bai diseinu aldetik eta kontzeptu aldetik. Orduan, horratikan material ezberdinak erabiltzen kontraste hoi, artilla adibidez zinturoiekin nastea, o plastikoa eta artilla. Oain adibidez jantzi bintzen ebai hor kontraste hoi lantzen egon geha. Orduan hoi da pixkat materialak birziklatzea eta artisautzare bai baloren jartzea. Eta pixkat, bueno,
irudi berri bat bezala eskaintzea, ez, mundu hortan. Eta bado artiliaz aparte beste arloen bat, o beste, bueno, esan dezuen automobilismoan sortzen dian plastiko eta gerriko eta hola ondo dauden gauzak botatzen diala, bado beste produktuen bate bai, bueltak eman nahi izan diozuen eta aurrea eman bai, zakit, etekin ateatzeko edo ez zain beste zabor sortzeko. Ilian, Bai, justu hain ekainen aurkeztu genuen beste proiektu bat, bueno, elkarlanen egon gehala, bat falta da? bai, nik hor jarriko nuke. Elkarlanen egon gehala Monte Albertia, bueno, hain irudika zarautzeko... Zautzen bai. Eskola Don Bosco, Las Indias, Bai. Tenerifen eta Ser Control enpresa. Eta, bueno, guri kontaktatu ziguen nahi zuelako eskoletan sortzezan hile ondakina, Bai. pertsonen hile ondakina berrera biltzeko. Berrera biltzeko. Eta hola ez deu Turkia inogun berrile jartzea, eta? Ose, zein da helburua. Erropa inmerezu horrez horrekin. gairitxi, baino indeuna da garatu ditugu egitura batzuk Bai. itxason jarri eta itxasoko isuri ondakinak xurgatzeko. Filtro gisa egiteko bezala? Eolioa xurgatzeu hileak. Propiedade Orduan, olako egitura batzuk garatu ditugu, bai gu gure aldetik eta gero ikaslekin bai kontzientziazio lan bat eta inez, eta bueno, funtzionatzeu, orduan aber bain hemendik aurrea ze pasatzen proiektu horrekin, baina bai, kuriosoa izan zan da, bueno, erronka berezia izan zan, eta bi ikasturte ongea hortan lanen. Ze, ona. Eta, nun jarri behar da, nun kokatzeko dia zehazki, izan dezu... Portutan. Vale. Oida, bastante konzentratzea, olako olio eta gasolina eta olako ondakinak, eta orduan hor kokatuta olako txurro hauek, egitura hauek, olio horiek txurgatu eta ditua. Ze, ona. Interesante izan da. Bueno, hori da, haure, ikuitu, mosten dut, zenbat pasta sobratuko zeiula, haue aldia berriro bildu, berriro bolatxokin, da berriro berrera biltzeko pros daude. Bai, ez du ematen. Bai. Ondo goaz, oso polita indituzu gainarra, hori. Baina, bakidea Italien ibilizatela, goendela ez asko, ez da? Justu proiektu horrekin, jungea testil laboratorio batea astebeteko residentzia egitea. Bai. Lujo bat izan dela, espazio hortan egotea, zezkaten herramienta desberdinak, telarrak, trikotadorak eta filtroa egiteko makinak, eta orduan astebete hor pasa genuen hilea eta artileakin investigatzen, abertzea aukera ematez ditun, txurro hautaz aparte, hilia eta, berez hiliakin, baina baita probakin genitun artileakin astuta, leheno, berra arropa itxeko aukera aukiko genuken, edo ez, edo horri bilega xaltxean. Piskat ikusten noaino iritsi gaitezken, hilea eta artilea testil mundun garatzen bezala. Bai, zatik, txurroiek eta gauza egiteko, ez da hola txurro bat, molde baten barrun junberko, leku baten sartutak atea eta aldatzeko, ez da, ondo estudiatu behar dela. Eta guen garrantzitsu ikuste zuen mina izen bizan. Hola inberezu, ondo zanpatu, hori ondo peauta gelditzeko, eta guen bai moztuta da bela. Aber, ateatzen egun, treka, txukun ateatzen joan, bale? Eta hori ingo deuna da, berriro, bolatxo baten, eta baten gehien ingo dugu, bai. Bueno, eta bitarten ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Oso ondo. Honekin eagoaz, honekin nutrizio zentrua, eta bertan beti ikasten gaude. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, Andrea, Durangoko honekin zentrutik, eta gaurkoan udan elikagarri zelajan azalduko zuet. Udan, egia dana da, bero gehiago egiten dauenez, gure gorputzak lan gutxiago egin behar dauela, gure gorputzeko temperatura mantentzeko, eta ondorioz energia gutxiago behar dauela. Eta horregatik, normalean, ohiko izaten da, udan, goz esentzioa pizka bat bajua gukitzea. Harin jatea azken finean da, gure gorputzerako digeritzeko errezauak dian elikagaiak konsumitzea. Eta ez dako inungo loturarik gozea pasatzearekin. Izan be, garrantzitsuena izango da,
harin jatea, baina gure goze sentsazioa asetzea, ze bestela zerbaitetan gaizki ibiliko gara. Orduan, harin baina oso jaten badugu, hau da gure elikadura orekatzen badugu, gozea pasatu gabe egita posible da noski. Udarako gomendioak azken finean betiko berdinak izango dira, ez? Beti aipatzen du, fruta eta barazkitan aberatza den elikadura patroi bat aurrera eramatea, kalitatezko proteina ezberdinekin, lekale, arrain, aragi, arrautzekin kombinatzea. Baina, bai da egia, badauzela, ezaugarri berezi batzuk udan. Orokorrean udan, etxetik kanpoko planak askoz beleku handixau hartzen daue gure bizitzan, eta horrebe bai askotan emuten dugu, sukaldean emateko denbora gutxi hau. Eta igual urtean zehar oso ondo antolatzen dian pertsonak, igual udan esaba inbeste dedikatzen. Orduan, tiratu aldugu gaur egun presaltzen dozkuen produktuetatik. Beti esaten duten moduan, egokiena izango da, posible bada guk ekoiztutakoa, mimos kozinatutakoa, baina olako alternatibak egokiak dira. Adibidez, gazpatxo moduko produktuak, barazkiak sartzeko trikimaio askar bat dialako. Gero bai, olako ensaladak prest datozenak badauz batzuk orekatuagoak, beste batzuk gutxi hau, baina orokorrean nahiko aukera hona dira, eta arazo nagusia izaten da bere dakarrein saltza horreik, baina adibidez guk potetxo baten eramaten badugu ja prest olioa, ospina eta gatza, horreik jateko aukera egokisa izan leke. Beste oztopo bat askotan udako elikaduran topatzen duna da lekalen konsumo. Azkenean jenteak ohitu da dau, lekaliak lapikoan jatera, lapikoko errezetetan, eta udan beruakin, olako plater beruak ez da hainbeste apetezian. Baina, konserbak aukera hon bat dia, badibez ensalada bat prestatzeko, garbantzo batzuk hartuta, garbantzoak eta ondo garbitu, kipula, pipargorri, pipar berde, oliba beltzak, gaztaren bat, oregano apur bat, eta ensalada bat eukigeke prest, edo olako lekale pastak ez dakit ezagutzen duzuen, dilistenak, garbantzuenak, egia da hobeto dala lekalea osorik hartzea, baina dia trikimailu hon bat lekale konsumo udan sustatzeko, ze honik ensalada baten gehitu aldugu, edo barazki batzukin lagunduta, eta da, modu bat lekalekiko azeptazio maila udan haunditzeko. Lekaliak bebai jateko beste modu bat, gaur egun oso ohikoak dian humus edo lako pate vegetalak izan aldia udan, zenario makiltxo batzukin, inkluso askotan sortzen dian etxetik kanpoko plan horreitarako, eramateko elikagai egoki batzuk izango dira. Hidratazioa udan garrantzitsua da, urte guztian garrantzitsua dan moduan, baina egisa dena da, azkenean udan izardian bidez, ur gehiago galtzen dugunez, hidratazioari bai egun bixoela, garrantziei berezia. Horretarako, ur gehiago konsumitzea da, azkenean egarri sentsazioari erantzuten baxau hori jakingo dugu. Beste indikadore hon bat da, gure txixan koloria, ez dakit jatu zareten inoiz, baina goizeko lehenengoa nahiko horia izaten da, baina hori ohikoa da, baina gun aurrera doain nenean, baina izan beharko zen hori garden hau bat, ez? Orduan, ikusten moduzua erratzaldean nahiko horia dala ondiok, ziurrenik ur faltan zauzeiako. Eta gainera, frutak, fijatzen bazarei, sasoi honetan topatuko dugun frutak, sandia modukoak, edo meloia, izango dira askoz be urtsu hauak, azkenean natura berez sortuta dauelako gure behar izan horrik asetzeko, eta gure behar izanak haundixaba dianez, fruten edukia be haundixaba izaten da. Beraz, sasoiko frutak gehitzen badugu gure elikaduran, hidratazio hori ziurtatzeko beste modu bat izango da. Eta orokorrian egisa da, udan, etxetik kanpoko planetan eta beruakin lotuta, askotan izoskiak eta geixautan jaten dula, normala dan moduan, edo egarri garenean askotan ura aukeratu biharrian bestelako edari alkoholdun edo freskagarriak aukeratzen du. Eta, baita be lagun arteko planak, parrilladetarako planak eta horreik be asko protagonismo gehiago eukitzen daue, baina jakin, parrillada bat aukera bikain bat dela, barazkiak besartu alizateko, edo eta aragien barruan aragi gihartxoak sartzeko, edo oreka bat topatzeko, batzutan igual gihartxoak, baina jakitea badibidez aurretik humus batzuk, edo postre eramango dugun gozo horreikin fruta pilimatero baten bube, ziur nau, gozoak jango diala, baina fruta be, jenteak oso gustora hartzen dauela. Orduan nik animatzen dutzuet, zuen aurtengo udako parrilladetan, barazki eta fruta gehiago sartzea. Joseba, espero dut udan elikagarri jateko emundun gomendioak erabilgarriak izateat, eta hurrengora arte. Aupa, Andrea, eta eskerrik asko zure aholkoengatik. Egia esan, udan batzutan, elatua dala eta bestia dala, tarea jongeala eta zaindu bihargea, beti bezala, eta eskerrik asko zure aholkoengatik. Guriak jarraitzeko, betu, zuek, ingo zuena da, gazta, aguakat eta limakin krematxo bat, plateran, gainetik pixka eta oinarrin pixka jartzeko, patata listo azkau, tomate listo azkau, hementxe, ingo itutena da, betu, jarri martxan. Palomita batzuk, zein ez daizko gustatzen palomita batzuk, gauza erra. Baitu, palomitak, hola ez ditut dit. Batzu bota, nahiko izango diala, gatza botatzeiet,
Eta soinu egiten hasten dianian, musika, goia, meneitu mauri, bestela batzuk pedatu teia. Eta hemen eura irekiten dakau, hau ebota, eta 2 minutuan egozita honga, pasta hau freskoa da. Vale? Bueno, bakite bai, iten dituzuela zuek klasek eman, esan dizuen jendea joten dela, klaseko kursoko gauza berezikitea ez da, zuen tailerrea. Bai, ikastarok emate iteu, bi helburukin bai ibiltzeiteun teknikak jendiak en primera persona esatean bezala ezautzeko, eta gero komunidadia sortzeko ere bai, beti talde jatorrak, bai oso giro goxua eta... Zer da taldeak, gazte jendea, musika egiten hasi zaizotik, hori habla ziren naiz. Gazte jendea torte zaizuek? Denetik. Egia esan, eukitugu 3 belaunaldi eta ikastarotan, da polipolita izatea, ze azkenen, ametxek esatezuna ez, aparte, teknikak pixkat ikasi eta artila ikutu, saitu, mai baten ingurun eseri itzein. Goengoz, 3 ikastaro desberdin inditeu, bat artila tintatzean ikastaroa Virginia Meztoi herriko artista batekin kolaboratzen. Bai. Bestia ama boltsoa nola ikaste... Gantxillo teknika nola, pixkat bere oinarrik. Eta gero ondakinakin egunduz, dauzkautela txiki batzuk eta horrekin ehuntzeko punto desberdinak erakuste diteu eta pixkat experimental artistikoa da gustatu zaio. Eta proiektu gehiago ere bazkazu esku artean, ez da? Bai. Kaori faktoria da pixkat, 2018 martxan jarri genuen proiektu bat, gaur egun pixkat aurrentzako jantzi eta osagarritan zentratzen nahi gea. Eta, gero aipatu deuna amlue bai, osagarri eta azken aldin arropa ere egiten nahi gea. Eta bekup, 3. 2 pertsona eta 3 proiektu. Eta leku bat. Ematea lezue eta londo eziten dezue. Leku bat, dana bilamonan, ez da? Bai. Bilabonakoaga eta hortxe dakauden da tailerra. Guaingoz behintzat. Bai. Eta... Txiki gatu zeizu, ondo zabiltzate, ose? Nola da zabiltzate? Moldatzegea. Bai, moldatzegea. Bai, egabilatzen, mugimendu gehiago da hon... Bilabona, desgrazi... Piskat iriburu batea jonden, zeigula gehiagik gustatzen baino batzutan. Eske, bai, mugimendua falta da, eta persiana irikita mantentzea bilabonan gaur egun, nahiko gorra ida izaten, egia sare sozialan bitartez, eta, konpentsatu deula piskat, baina bai, aika ikusten, igual, Tolosaldea dendatxo bat irikitzeko aukera dakan, spoiler, egiten. Ondo. Bueno, a ber. Lortuko zue, txirriki txarraka eta dagazuen grinaekin, da gogokin, gauza gaurra juten dira, ez da? Hau zen, matxakatu ingot, tope. Hori hola, pusketa batzukin oso ondo. Guain ninbera zuen da, ni platera azten jugun ez da, hemen erori dian palmitak ez da, bezikinak alditu zuen jan, bale? Arrapatua bergoizua gehatu zaizkigun. Bai, jatia daude, ez da? Venga, orduan platera eratzen hasiko naiz. Oso ondo, bikote, azteko eta behin, eskerrik asko tortegatik. Ikuste zuen bezala hemen, ze, goxu indion gure ravioli hauei. Geo, bertara, danak platertxo bat ingoak gero beste bin goitut, bale? Bakotza bat eukitzeko. Raviolitxo hauek, horrela, bale. Dana bakarrikan jateko hori hona, eta hola ja. Dana narzuta, eharra platera. Buah. Zer platerekin goxatu zu gehien italini ontzaten nian? Carbonara. Carbonara, bai, Eta lasainare harra, Lasainare lasaina bat... Bai, bizitako lasaina harra. Bai, egia esan. Sushi guztan zaigu baino, Japonia junta sushi gatia beste gauza, bala. Bai, eta italien berdina gertatzea. Gero askotan gertatzea gauza honak eta esain honak ere probatzen diala leku guztitan. Ez suerte aukidu, ongan leku guztitan, Goxatu ezue. Bai, bertakok jate zuen lekutan jandeu eta oire antzematea. Dudik gabe, bitu ze kolore eta gauzan. Eta gero albakakine bai, freskua, eta bukaeran botata hola, Lau pusketa bota honea.
Eskarri bezala. Begitu gaur, berdia bakata ez du persilia jarreko dena, despista egon ez pizkarri. Holaxe, gaurko gure ravioliak, bikote, eskerrik asko etortzeagatik, jarraitu goxatzen, goxatu erazten, eta gure hondakinei bizitza berria ematen. Bai. Ador. Eskerrik asko. Agur lagunak.